Aurrekontuen letra txikia zehaztean, Gatzagatxeberria sailburuak agertu du Europako Banku Zentralak 150 milioi eskaini dituela euskal enpresentzat euren finantza arazoak arindu ditzaten. Maileguak 12 urterako ere izan daitezke eta interesak onak Gatzagatxeberriaren esanetan. Para promover la actividad de las pequeñas y medianas empresas vascas. Eztabaida gastuen inguruan baino gehiago, diru sarbideen inguruan izan da, eta honen ildotik sarrerak aurten handiagoak izan daitezkeen galdetu du oposizioak. Bi aukera zeuden, batetik zerga berrien bidez egitea, Bizkaiko Foru Aldundiak iragarri zuena. 300 milioi euro izango lirateke, baina Gatzagatxeberriak gogora ekarri du Euskal Finantza Kontseiluan atzera bota zela, hain zuzen ere, aurrekontuetan osoko zuzenketa saihesteko. Eta bestetik defizit malguago baten bidez. Honen inguruan Gatzagatxeberriak esan du Espainiako gobernuarekin adostu behar dela derrigorrez eta aho batez adostu. Harremanetan daukaguna da, hitzartzeko eta hitzartu behar dan kokaguna da bitariko itun ekonomikoaren batzordean. Egoera orokorra txarra dela azpimarratu nahi izan du Ogasun sailburuak eta horren adibidea aurtengo diru bilketaren lehen datuak. 3,6 egin du behera eta Jaurlaritzak dei egin die talde parlamentario guztiei erantzukizunez jarduteko aurrekontuak ez oztopatzeko, nahiz eta jakin badakien murrizketak egitea ez dela inoren gustoko.